Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera ongi etorri azken eta ikusten duzuen garrantzi gehiago ditudala kasu honetan T24 eta joango gara formatzera moldatzen garen Thunderrekin alderatuta hemen ez ditugula jarria Gersan Panzerren eskinak edo kamuflajeak tanke gehiago ditut ere eskiala jokatu beraz hau eta gero begiratu beharko nuke nola egin tankeak kaldu izateko eta Valentine hemen erosi izateko eta adibidez hemen Stuf hiru hauz ez dago eta botan berren eta da biatzeiko kasu honetan Sherman klasikoa ala UM4 batez ere bideo ez dela oso laburra geratuko delako
Seme laua bat. Ez hau dela beliko dukula, premiuna dena. Oparetu egin ziguten horren dela pila bat. Asko ere hobeto. Bueno, badiru hemen partidak asko ere errazago aurkitzen dituztela.